Aste honetako musika zuzenean telebista saioan, Lauroba taldearen agur izango dugu ardatz nagusi. Donostiako dokan bildu gara Han eta Iker taldekideekin, Laurobaren musika bidea errepasatzeko. Hitz bitan atalera, The Riff Truckers taldeko Osama gonbidatu dugu. Bere gustuko diskoak, kantuak eta aretoak ezagutuko ditugu laburrean. Amaitzeko, Durangoko Mokers taldea elkarrizketatu dugu, kaleratu berri duten Beats of Freedom disko ederra itzaki. Lauroba taldeak bere musika bidea etengo du. Martxoaren 3 izango dan, doka antzokian. 14 urte izan dira non taldeak iraupen luzeko 4 disko eta hainbat kantu argitaratu dituen. Era berean, Euskal Herriko luze zabalean aritu dira kontzertuak eskaintzen. Iker eta Han taldekideekin bildu gara hemen, dokan. Larrosak usainik ez du, naiz eta loratzen utzi. Gaur gauez berriro, itzali nazazur, sua ginen eta errautsak eta kea, pentsator dauzkazu. Ametxetako oe, nun zaude, hemen behar zaitu. Bueno, arratsaldeon. 14 urte eta gero, Lauroba taldeak eten egingo du bere musika bidea. Egin dezagun talderen errepaso bat, hasierako garaitak gaur egun arte. Eta horren irudikatuko dugu urte hauetan guztietan egin duzuena ez dela gutxi, ez? 2005-6 urte inguruan hola, hainbat musika taldetan ibili ondoren, azten da garatzen Lauroba proiektua, zure anaia, eta beste lagun pare bat elkartu, eta taldea sortzen da. Izena jarri zenion zuen abizena, zuen bilon abizena jarri zenioten, eta kasu honetan, igual jende asko galdetzen du Lauroba zure proiektua den batipat, igual anaia dakizu bateriatzean dagoena beti ere gutxiago ezagutzen delako. Ez, eta beti igual galdetu izan du baino gehiago proiektu pertsonala izan alden edo talde bat izan da beti hasieratik. Bai, izan da hasieran gehiegi pentsatu gabe hartu genuen erabaki bat izan zen. Printzipioz anaia eta biok hasi genuen eta goratzen dut lehiaketan batetara, Euskadi Gaztean maketa lehiaketara bidali behar genituela abesti batzuk eta orduan izena jarri behar zaio, baina ja, epea amaitzen zaigu eta bio ginen bakarrik bion artean grabatutako maketa bat izan zen eta izan da abizen batola ez dela oso ezaguna eta ez duela oso abizen sonoridadea. Erabaki genuen izen hori jartzea. Eta gero bai egia da azkenean proiektu hori hasizenetik, talde moduan hasizenetik, izen pertsonalago batekin, gero igual nahasteak sortu izan dituela, batez ere nik nire bakarrako ibilbidearekin hasi nahi zinean pixkat horregon dela zea batez, baina nik uste horretan ere saiatu ginela pixkat ere banatzen estilo aldetik izango zena. Ere igual folk estilokoagoa eta Laurobaren azkeneko bola batez ere, hasierakoa igual power popari bideratuta zegoen, baina azkeneko diskoare sartu ginen sinte batzuk eta pixkat saiatu ginen banatzen bi alderdiak. Iluna argitzeko gai izan nahi nun, baina naiz. Hora ipatu behar nun, musikalki Lauroba sortu zenean, zuke punketik etortzen zinen, utikan bezalako taldeetan, punk rocka lantzen ere, beste musika estilo batzuk ere. Lauroak beti izan du hasieratik, naiz eta igual hasierako horretan igual ez izan horren nabarmena pop kutsu bat, ez? Zuen ibilbide osoan pop musikak
bai aipatu duzun power pop lehen garai hori, azken urteetan landu zuen pop goxo baten artean, beti ibili zarete pop musika horren baitan, ez? Bai, azkenean behintzat egitea ateratzen zait entzuten dudana batez ere, eta entzuten dudana pixkat bide horretatik doa, zuk esatezun hasiera baten bain etorra igual punk estiloago batetik, baina nire igual ahotsari edo hobeto egokitzen zaio estiloietako batzuk, beti saiatu izan nahiz, saiatu, gustatuko letzea da izatea ahots, rafak dakan bezalako ahots urratuta potente bat, baina nire ahotsa goxoagoa da. Talde hortatik ere pixkat realista izan da, eta estilo aldetik saiatu nintzen bilatzen pixkat nire ahotsari zegokion estilo bat. Ez luzea izan, ez zuela maituko, gureak elizan, argi izan arren. Alde batetik, hasierako garai horretan, aipatu dugun power pop kantuiek baziren, azkarrak eta oso melodikoak, beste batzuk mantxokoak ere baziren ritmo lasaiagoekin landuta, baina beti ere formazioa, gitarra, bajo eta baterian oinarritzen zen. Badago momento bat taldean non egiten diren bai teklatuak eta pixka bat hasten zaretela experimentatzen giro horiekin, ez? Bai, horri izan zen ja justuan sartuta bigarren diskoaren grabazioaren ondoren Iñaki sartu zen. Aurretik egona zen gurekin, goratzen dut Donostiko pop rock lehiaketa irabazi genuenean 2006 urtean, gurekin jozuela finalean. Eta ia hor pixkat hasi ginen begiratzen, probatzen, ez? Saltzatzen pixkat teklatuekin. Eta bai, hola taldeari beste plus bat eman nahian edo, hasi ginen pixkat Iñakirekin ja teklatuiek sartzen, ez? Eta azkenean horrek ere bideratzen zaitu, Iñakiren influentzia izan zen ere, bera ere pop mundutik zetorren, eta azkenean teklatuak izatea eta bideratzen zuen taldea igual estilo bat eruntziz. Hori izan zela pixkat batez ere Guruak Basamortuan diskoa, estilo hori hartu zuela, ez? Pop, nik uste 4 diskoetatik pop kutsu gehiena zeukana dela. Eta ja laugarrenean bai izan zela teklatua sartu geritu, baina hor saiatu ginen ere pixkat beste toke modernoago bat ematen, eta hor ja sinte gehiago sartu genituen, eta hor bai izan zen. Oraina dela etorkizunaren lehenaldia. Zu justu sartzen zara bigarren diskaren grabatuta, aurkezpen bira horretan, eta parte hartzen duzu ja sakonki Iglu Bat Basamortuan diskaren langintzan. Zu ezagutzen zenuen eta Lauro Bat taldea aurretik, eta zuritsi zinenean, esan bezala egontzen garapen bat. Diskoz disko egon da igual garapen bat esan dezakegu ere, baina agian salto nabarmen bat hor egoten da, ez bigarren diskotik hirugarren nola izan zen disko horren sorkuntza, nola izan zen, guazen guelte bat ematea honi, nola eragin berriak nola sartzen diren, musikari berriak izatean ere, jotzeko era ezberdinak ere badira. Bai, egia esan, ni Lauro Bakin hasi nintzenin, junekien zerbait jotzen. Nioen nintzen, ez dakit nolakoak iztie, bizoka jotzen ditun. Nola hasi nintzen da, orduan, Ikerrek erakutsi diten dana. Orduan pixke baita ere, Ikerrek pixket eman nahu, bere estiloan ikustet, Bideratu ditutan ez, pixkanaka, bai. Bai, eta ez dakit, nola juntzan disko horren, normalin Ikerrek hartzeitu kantuek, eta pixkanaka jutegea besteanak gure toki ematen, baina baita ere hor pixket hondiken ni berde neuen da, Ikerrek asko lagundu ziten jun melodiek eratatzen. Egia zaneren kasuan salto dezente antzeman zen hirugarren diskotik, ja laugarrenean bai bere lineak atera eta horria ikusten da bere influentzia gehiago ez, estilo aldetik eta. Bizken bakarrillo, nahi. Bai, bai, eta antzematen da bai. Egun euritxua haiek, ohe barrenean, igarotzen genituen. Zanen un disko horren nik uste Lauraren bidean, Iglu Bat Basamortuan disko horrik egiten duela enlaze bat, hasierako garai horietatik, gaur egun azken boladan landu izan duzuen diskora, eta ere agian ere beste mugarri txiki bat da bi kantuz osaturiko lan txiki hori atera zenutela, digitalki bakarrik atera zela edo
Horra ere, somatzen ziren eragin berria gero laugarren diskoan egan nabarmenagoak izan zirenak, ez? Bai, hori izan zen, Xularrekin Ame Estudioan grabatu genuen lehenengo aldia, eta pixkat probatzeko joan ginen bere estudiora, kanta bat genuen, goratzen dut, gero bigarren bat egin genuen bi izateko, ez izateko kanta soil bat, eta hor ja, hasi zen, bai, pixkat gaur egungo estilo horuntz bide bat jorratzen ez. Bai, nik uste estilo aldatzen joan dela baita ere, gure bizilekin batea, ez da oinaldako deu, ez dakize modan daolako, uste, pixket azten jungea eta beti izan ditugu eskuak libre alde hortatik, gure diskoak, gure autofinantziazio bat izan danez ere, eta orduan guk izan ditugu esku libreak ere nahi genuena egiteko momentu hori ez. Ondo, 14 urte azkar esaten da, eta eraberean tita pasako zitzaizun zuri erdia. Behatzi baino. Galdera sakon bat, zer aportatu dio Laurobak Euskal Herriko musika eszenari? Nik uste ez dugula ezer asmatu, gure estiloa egiten zan, gure bitartean egin zan eta egingo da ez. Baina alde hortatik nik uste, zer asmatu gabe nik uste nahiko originalak izan garela. Ez garela talde asko izan estilo horretan mugitu direnak, eta azkenean iraun nabalizatea 14 urtez eta estilo desberdinak jotzen ze ez da, igual gauzak aldatzen doaz Euskal Herrian ere bai, baina garai baten beti izan gara talde bat kostatu izan zaiguna kontzertuak lortzea. Eta azkenean gure ibilbidea finantziatzeko modua kontzertuak lortzea zen, bai diskoa grabatzeko, bideoklipa grabatzeko dena delakoa. Eta kostatu izan zaigu gure estiloan, eta alde hortatik esparrua zabaltzen doa, guk ez dugu ezer asmatu, baina bai da nik uste, zerbait aportatzekotan nik uste originaltasun pixkat aportatu dugula. Esan dezakegu Laurobak talde erdibide batean geratu dela jende askorentzako, punk rockerak zirenentzako nahiko light izan dela eta poperoentzako gehiegi. Bai, nik uste hor dagoela asuntoa. Ez gara izan oso ortodoxoak, ez? Askotan, kaina zaleentzat o distorsio zaleentzat gu oso poperoak izan gara, eta gero ez gara izan Benito Lertxundio ez gara izan ez, pixkat gure rock arima bagenuen orduan pixkat hor erdibidean kokatzen ginen talde bat zen, eta askotan hor egonda ez da oso errexea ere bidea egitea. Life is not too easy, but you need to keep your faith. Work it out. Bueno, martxoak 3 borobildu duzu egutegian, hori izango da taldearen azken kontzertua, hemen Doka Antzokian, leku ederra azkeneko agur bat emateko, eta 4 disko aipatugu, hainbat kantu ere tartean, nola osatuko zuen azken zuzeneko horren kantu zerrenda? 14 urtetako bideo zuen lengua bertan, ez? Hasiera-hasierako kantak. Maketako baten bat eta... Hori da, bai, ez? Eta bukarako eta... Orduan, pixket gu, Laurobak izendan, ez? Hori, hola nahi dugu despedidu, agurre hola nahi dugu eman. Hori saiatu gara pixkat, erratzen batzuk oso argi zeuden, ez? Zerrenda osatzerako orduan hartu ditugu ezinbestekoak zirenak, jendeak ezagutzen dituna batez ere eta azken kontzertuak nahi eta nahi ezeko martzutenak, eta gero, gelditzen zen joku hortan, zakitzen baitzako ziren, 7-8 abestiko joku hortan, saiatu gara pixkat, danon artean adosten, bozkatzen hasi ginen gainera, zentzuk sartu zentzuk ez, eta pixkat horkila hortan jolasten, saiatu ginen sartzen ibilbide osoko kantak. Hasita hori dei galdua maketan zegoela, eta bukatzen azkeneko agurra. Lekuan geldi, mugitu gabe, aizeak ere, ez zaitzan eraitsi.
kantu berezi egin duzue gainera agur esateko, letran, agian, zuen ibilbideko pasarte asko daude barnean, letra horren barnean, ez? Bai, originala iruditzen zaigun... Bai, polita geratu da, bai. Bai, nik uste urtzek egin zuela, diskoren baten, zeukala abestien zatiekin egindako letraren bat. Hola horitzen dut, baina bestela ezakit beste norbaitek egin duen hemendik bintzat. Eta saiatu nintzen letra egin nuen, nire partetik bintzat, saiatu nintzen agur mezu bat bidaltzen jendeari, baina erabiltzen edo zeinek estrofa entzuten duenean ezagun egiten zaion abesti baten zati batekin, nahiz izan izenburua, izan estrofa edo. Eta horrekin osatuta dago, eta azkenean oso gustora gelditu gara Ametsarekin. Azken kontzertu hori dagokionez, txarete bakarrik egongo ere, azken egunetan internet sarean Facebooken ikusi izan ditugu musikari askoren agurrak, zuekin holtza edo beste hainbat momentu konpartitu duten musikari askoren agurrak izan dira, eta kontzertu berezi honetan ere, hainbat taldekide hoi, eta beste hainbat lagun ere, alboan izango dituzu, ez? Festa borobiltzeko, ez? Bai, azkenin etorriko Alain etorrikoa, lehenu gurekin hori gitarri jotezun, Iñakire Alemanitik etorrikoa, egun hortako. Eta, gero baita ere ukikuteu gonbidatu batzuk, Sara Zurza egongoa direz goien. Ari Basikanek ere bestuko du. Eta, bai, horiek aipatitzako. Eta bideoan esaten zuna, euskal lagunei eskatu genien, esaten zuna, holtza partekatu dugun taldeekin edo gertuko ditugun lagunekin, eskatu dugu bideotxo baten bidez, jende animatzeko kontzertura ez. Azkenean, guretzat oso kontzertu berezia da, igual data jarri ez genuen arte ez ginen ohartzen zelako berezia zen, ez? Justo erabaki hartu genuen, komunikatu bat atera genuen, data bat jarri genuen, eta orduan hasi ginen benetan konturatzen, ez? Hoi hartzunaz. Eta ia esan oso eskertzeko izan da, ze eskatu diegun lagundanei, bere ala bidali digute bideo bat. Maitasun perfektua, une egokia. Kontzertu hori gogoratuz, aipatu, zuek ere musika Euroma amaitzen dela, baina zuek ere musika munduan jarraituko zutela, gainera zuek biozehazki makina proiektutan sartuta zabiltzetelako, musikaren arra, ziklo bat amaitzen dela Eurobarekin, baina zuek topera zabiltzate biak, ez? Bai, ni oin esianekin segitzet, eta oso guztua, bintzet, musik ez teula lagako hori fijo. Azkenean, Lauroba usteko azken erabakia izan da ez musikaz nekatuta gaudelako, edo ez gure artean harreman txarri dagoelako, baizik eta azkeneko kontzertu martxoak irun jo behar dugu, baina horren aurreko kontzertu adibidez iraian eki genuen, eta iraietik 6 hilabetetan ez dugu kontzerturik izan orduan. Izan da erabaki bat pixkat ala beharrez hartu behar izan duguna. Igual askotan gure borondatearen aurkare kontzertuak izan ezkero, igual jarraituko genuke bola batxoak. Baina bai, musikaren arra hori hortakago beraz egiten jarraituko genuke. Labaraz idatzitako zuaitzetatik sutearen errautsak baino. Niretzako batez be Wu-Tang Clan. Wu-Tang Clan Staten Islandeko talde bat, New Yorkekoa, 80. hamarkadakoa, da asko markeste, bai lirika, bai musikie, da zelako gauzie sortu diren, ez da, talde dira. Disko bat niretzako The Man Who Comes Around, Jon Ikasena. Oso bertsinoa die, baina bere barnera edaten duz, da asko guzti. Kantu bat, pila dekotaz diskoa bai, baina Better Way de Ben Harperren. Better Way, asko guzti bai.
Nik letrak pilo bat asko guztetea jat, ez? Batez be rapa asko guztetea jat, lirika aldetik, 80. hamarkadakoa. Baina esango neuke niretzako Know Your Enemy, Rage Against the Machine, osorik, letra, goitxi bera. Asko eukitaz, baina bat esatekotan, bueno, bi esangotaz, bat niretzako Freddie Mercury, brutal, da gehien betestena Otis Redding. Gehien guztete jatena, etxigen vinilo bat ipini, viniloa niretzako xarma bateko, baina gero Spotify asko konsumi dute dut eta batez be CD, kotxien CD dekot, osea que CD. Lekutxue badauz, segi gara hortik jota fuegoan, baina Bilboko antxokize niretzako sarma berezi badeko. Etzera bota diot, azken urtietan engun lanagaz Iparragirre aretoa. Pilo bat eukitaz, da internazionala da hori, dana, da bai, da viaje bai, joanaz bidaizen, joanaz ikusten kontzertue, baina esango neke 66ers antxokizen 2013ko kontzertue. Deftones, Adrenaline, kasetien, bai, eta gizema peseta izen ziren, baina bai. Kendrick Lamar, Damn. Guzteiat, baina, bueno, ez da hor disko bat eukikotena bizi guztireko. Durangaldeko Mokers taldeak disko berriak kaleratu du, Beats of Freedom. Hiruko bandaren iraupen luzeko bigarren emaitza dena, 70 hamaraldiko rock kutsua du, eta musikalki, psikodelia eta hard rock ordenaetan dator. Taldearen eta diskoaren berri zabalagoa izateko, entsegu lokalean batu gara Richie Jon eta Asierrekin. Gazte zirela abiatu zuten musika bidea. Perkute Animals izan zen taldearen lehen emaitza. Gu beti lagunak izan gara, azkenen eskolan alkarregaz ikasi dugu, gero instituten bai alkarregaz, eta batxiller guen, ni Jonen klasin egonaz beti, retxipuztua gehizateko. Da lehenengo batxillerrien, pentsako Jon talde bat egitie, eta holan sortu zen taldie. Así que pertsinak egiten ginuzan, eta eta gero 2011an grau ginen gure lehenengo maketie. Hori da, 2011an egin gure lehenengo grabazioa, eta maketie horre ibili kontzertuak emoten, eta 2015an gure lehenengo zedie, Perkute Animals. Eta horren arte gure bigarren diskoa ez, protesten gabi. Disko berriaren konposaketa lanak duela 2 urte abiatu zituzten. Aurreko diskoa aurkezteko bira murgilduak zirela oraindik. 2016tik edola, ja ibili ginen egiteko asmogaz beste disko bat, eta gabestiek preparetan eta holan, bai apur bat gara oso motelak egiteko eta gabesti luzeak eta holan, eta behar dugu apur bat gure denbori egiteko, ez? Osea, urte bi holan emon dugu barruen, komposizio lanetan, ez? Eta egon dira momentuk igual gatzak elkartzeko, ez dakizu, bat eguen biherrien Santanderren, nire bai Iruñan ikesten superiorrak, nire bai ikesten dorduen, pizka batzutan gatzi izan da geratzi, ez? Baina azkenean lortu dugu da... Beats of Freedom grabatzeko, Kapsula taldeko Martin soinu teknikariaren aginduetara jarri ziren, Silver Recording Studioetan, Bilbon. Gure ginen da zen, grabetie zuzenien, ezta? Pentsatzen dugu gure musikie zuzenen garatuka izan dela. Ez da beste musika moduen. Hiru gara eta azkenean ez da tramparik, ez da egon dira tramparik eta hori. Eta hortik hasitxe ikusi ginen,
ikusi ginen osinio diferentiek, holan grabetako zuzenien. Eta azkenin pentsa ginen Martin zala horrena, guretzako. Bai, ze Martinek ezauzkun lehenengo diskoagaz, idatzi zauzkun, eta ezauzkun, oie, muy guapo eta hori, eta azkenin esan ginen, aberagaz, eta saiatu eta ondo. Esperientzia oso guapo, bai. Eta azkenin eurek Diesiru kapsulan, eta azkenin berak bai eukidago oso klaru zelan zelan bizan gure soinua, zelan sonatu eta diana. Diskoa analogikoan grabatu izan da, eta soilik 16 pista erabili dituzte lan osatzeko. Eskola zaharreko soinuan aberia disko berri honetan. Berak azkenin zauzkun, pasatzen badugu kinkatik azkenin bai, askoz ere soinu, askoz ere... Gordinagoa daukizala, eta... Punto basan daukizala bai. Azkenin, berak esaten dau beti... Ita hori da bere ira daukizune, beti izaten dau, hobe dala paseti zintatik, azkenengo soinue, igarriko gala, hobe hau izango gala. Favortzio baterako eta gure, ez dakite, gure musika motea eta horre, eta berak izan zen bere erabakia eta guadoz, eta hori. 16 pistetan izen zen, baina, eta ondo, eta azkenin gauz oso pozik ez. Soinu gordina deko eta oso bizia. Eta prozesu politi izan da, asko ikasi dugu nire perruzu honetan, ez? Ez da bakarrik izen grabeti eta listo, azkenin behar perruzinu bat egon da bere partez. Zelan enfokatu soinua, zelan... Azkenen bai egon gara 2 urte preparaten kantak, da beste freskotasun hori, esertaz hartzi diskoa, entzuna bestize, beste freskotasun bat eta beste gauza bat, bai. Musikalki, fin jarraitzen dute taldearen hastapenetan sortu zuten soinuan. Hala ere, badira territorio berriak disko berri honetan. Azkenen, guk azkenen gure influentziziek azkenen die 70 markadako taldiek, 70 larogeiko markadakoek, da azkenen hori lantzen dugun musiki hori da. Rock and rolla, bluesa gai lantzen dugu, psikodelia bai ikutzen dugu. Hortik abiatu, baina gero beti ere, ez gara, ez dakite, talde oso purista, ez? Gaur eguneko influentzia bai dauz, ez? Da nik uste bai taldik edakotxek bai emoto etxela bere musikari, hori beti pasetan da, ez da? Baina musikari nortasun, ez da? Bere igual, nik igual jasa guztetan jate bai, eta igual nire ikute emoto etxe, gartxik bai. Erritmo bihurriak, asierre, gero ebera igual apur bat, ez dakite, oso melodikoa, nina oso a la vieja usanza, ez? Eta azkenien irun artien egite dugu holako mix bat eta urteten dan. Gitarrek esaterako gora egin dute kantu berrietan. Base ritmiko trinkoaren gainean jolasteko eta esperimentatzeko aukera izan dute, 6 txoken emaitza aberastuz. Bai, lehenengo diskoan izan zen zuzenean, baina oso purista, ez? Egin bai iruroke holare batera, baina inolako ez dakite esperalik, ez holakorik, ez? Eta honetan bai egin dugu hainbat saiakera eta proba, ez? Martine bai ezazku, hemen ez dakite gua bat, edo delai bat, edo holako, eta bai, egin dugu holako, ez? Bai, alkarra grabatu usteko prozesu hori, ez dakit, handuagoa izan. Zene bera hainbeste esperientzia dutuna, proba asko, asatu dugu soinu diferentziek, gitarra desberdin egolan da. Bai, gitarrekin lan handia dago, bai. Beste pauso bat, holako bat egon dugu, disko honetan. Kantuen hitzak inglesez idatziak izan dira, taldearen musikara egin nagusiak atzerrikoak dira, eta konposatzeko orduan ere erreferentzi hori izan dute. Bai, ez dakite lan zuten dugu rock and rolla, azkenin talde Zeppelin, Jimi Hendrix talakoak hola ditugu, eta naturalagoa hauzuten jako lan, apur bat
hori da, oza, esteko beba ez dakite oso debate ez dakite, oso sakona, ez? Azkenean. Txarretik izan moduen hori da, gure erreferentziak azkenean die horrek taldiek egin nahi nadak inglesez. Orduen guru gehiten badugu inglesez, naturala gure zunetan dago. Gero ez, bueno... Erak eran dio gori, bai. Hori da, badeko gobestein bat bai euskeraz, horreko fedekue. Baina azkenien hori da, hau da, saiatu gara egiten, baina gure ustez azkenean naturalago eta hobi hauek geratzen dela igual inglesez. Estilo honetarako hori da, gure estilo honetarako. Diskoaren azala eta barne diseinua ederra da ere. Marke Urrutiaren estudioan da, eta Smoke Signal estudiotan sortu da. Ba, gu lehenengo egin da pentsau ideia, ez? Zertaz, segur egin nuen portadaz komunikau. Eta gero, ja, hori genuken nien, ba, zain nuen, ba, nori aldotxe ditu. Ba, hemen lagunik... Markele deitu gotegun, Smoke Signal estudioko idea, eta bueno, eta berari azaldu, eta bera danez bebai, oso jarrok ez dakite holan salea eta psikodelikoa, ikusi ginen zala aukera ona, eta azkenien oso posikatu gara, ez? Oso guapoa, simplea, baina oso zuzena, eta oso guapo. Radio Abestian esaterako, rockak eta musika alternatiboak orokorrean medio ofizialetan duten isla eskasa azalatzen dute. Kapsula taldeko Martine kolaboratu duen kantu ederrean. Bai, bueno, saia da, ez? Azkenien talde ez dakite autogestionatu bat, ez teko bide handirik, ez? Badau musika zuzenean, badau solako, ez dakite olako plataformak, ez? Baina bestela da oso saia. Azkenien irratien, hori gure kritika ez da bakarrik ez dauela rock and rollaik, ez? Ez dau rock and rolla, ez dau hardcorra, ez dau metala, ez dau noise, ez dau popa bez, azkenen laguna irratian ez dau jasa, ez dau ez, ez? Orduen gure kritika hori da, ez dauela bakarrik beti dauela, ez? Musika berdina, oso enfokatuta, ez? Diskoa kalean, zuzeneko emanaldietan murgiltzea da taldearen asmo nagusia. Diskoa gure kontzertuetan, aldozu eskatu edo e-mail bat bidaliz edo... Spotify edo badao. Spotify bera entzuteko, eta YouTubeen eta Bandcampen, eta gero ontseteko guzen neko kontzertu goi ez Mikara, goi ez Bilbora, Alrabarra Bajei, goi ez Amurrera, Buruduera, Guliz, Gulizekin, eta gero goi ez Valladolidera, eta bueno, eta kontzertu eta Maieran. What a number of the bottles that I have tried.